Hasiko gara, lehenengo Ignacio Berrondo lanbide heziketako arduraduna Gipuzkoan, batzaileak, etorri zareten guztiak eskerrik asko, osan eraina dauzue, bertako zuzendaria, Ignatzeko zuzendaria. Orduan, aipamen txiki batzuk egingo dizuet, gaurko jardunaldia kokatzeko. Egun kokatzen dugun gure hirugarren jardunaldia. Antolamendura, zuzenean, zuzentzen den jardunaldia. Lehenengo, aipatu behar dugu, ja 95 egiten dugu hausnarketa estrategikoa, eta ikusten dugu hausnarketa estrategikoan zer behar nola hobetu behar dugun gure hezkuntza prozesuan. Eta hortik tiratuz, hainbeste ekintza, hainbeste linea, hainbeste proiektuetan sartu izan gera. 10 urte direla. Gero beste aipamen bat eta banatu dugun programan aipatzen dugula ere Guneka proiektu da. Hor 2001 eta beste zentro batzuekin batean bilatzen dugun proiektu bat oso helburu handia duena, bada nola antolamendu aldatu ikastetxeetan. Hori izan gure helburu orokor bezala nun landu. Eta, hortik tiratuz ere beste aldaketak egin izan dira. Guneka plana, euskal lanbidezketan gaudenok ezagutzen dugu ze zabaltzea izan duen. Eta hor ere beste elementu batzuk egon izan dira. Hor egon da ardatz, esate baterako, perfil profesionalak beste batetan definitu, eta hori landu, eta parte aktibatu izan dugu. Eta baita ere, eta lotzeko ere partaide batzuk azaldu behar dutenekin, gure azken hausnarketa estrategikoan 2005an ikusten dugu eta enpresak esaten digutelako batez ere, hor daude baloreak, hor daude jarrerak, hor daude nola mugitzen geran pertsonak eta nola mugitzen diran gure ikasleak enpresetan, eta gauzak asko aldatu dira. Behin baino gehiago aipatzen dugu, gaurko ikasleak ez direla 10 urteko ikasleak, orain dela 10 urteko ikasleak, edo enpresetara sartzen ari diran langileak ere ez. Eta joko horretan, baloreak eta jarrerak badute joko handi bat. Zuteko bila bukatzen, esan dako bezala, antolamenduan fijatuko gena, gure ekarpena hor egongo da. Gehiago gure proiektua azaldu baino izango da nola antolatzen da. Eta baita antolamendua badu zer ikusirik ez bakarrik zentrotan, baizik eta zentro eta enpresetan. Eta gaurko eguneko krisian are gehiago. Izan bako dukeo bakoitzen artean, krisiak aukera direla. Seguruan, aukera paregabekoa izango dugu hainbeste planteamentua ikusteko berriro. Enpresak ari dira eta ikastetxeak ere egiten badugu seguruan hori izango da guretzat. Helburutan, eta dokumentuan dezue, dokumentazioan zein helburu planteatu izan geran, hori parte hartzailea, sentsibilizatu prozesu berrikuntzari buruz lidergotasuna balioa parte hartzea eta kudeaketak eta azken finean antolaketa berrikuntzari ekarpenakin, eta hori saiatuko gera. Gero, guretik, IMH-tik, etxetik, planteatu ere IMH-koi hezkuntza proiektuen jarriak nola antolatzen dugu. Eta gero beti dago beste helburu bat ere izango dela transferentzia. Izango dugu aukera elkarrekin egoteko, eta hori bai gustatzen zegula gure proiektuetan, beti plazaratu eta elkar trukatu. Izango dugu seguruan momentuak elkarrekin gure irizpideak eta zeuenak eta elkarrekin jartzeko. Eta besterik gabe, gurnek lehen du aipatu hori ere, gaur baude probatzen internetera ere
emititzen egiten ari geana, horretako lanbiziketako ikasketa iraunkorren laguntza dugu, eta besterik gabeia pasatzen diot sinatzetik hitza. Egunon guztiei, erazteko eskatu ere barkamena hemen egon berzun nire ordez, abertzani nire ordez nago, lanbide heziketako eta etengabeko ikaskuntzako sailburu ordea, iñaki Urtega jauna, baina kanpoan dago eta esan dit barkamena eskatzeko behar ez egotegatik ere. Gaur hasita, gaur nazionarteko hirugarren jardunaldi hau, gaia lanbide heziketako irakatsi eta ikasi prozesuaren eraberritzean bakarrik esan, departamentutik edo sailburu ordezatik, gai hau oso garrantzitsua zen dela. Eta baina esplikatu dut pixka behar dago zergatik. Pixkatatzea dut eta historia egin da, labur-labur, dena dakizu hemen, bai lagunduko jendeak eta irakaskuntzako jendeak, orain urte batzuk arte, langilegoa eta guk ikastetxetik prestatzen genuen ikaslegoa, prestakuntza zen ikaslea, langilea, ez daudera jakin batzukin. Normalki oso espezifikoak eta lan mota 5 bateako, hola lagurik esan. Gizartea aldaketa izugarria izan du, oso azkarrak eta horretik egiten ditu, eta honek ekarri dugu, langilearen perfila erabat aldatzea. Eta gaur egun, laburuk izan da, noski ez daudera eskatzen dira, baina ja langile gontan eskatzen da baita ere, batik batola laburpen bezala, izan da dira, hain aldakorra den mundu hau, eta lan mundu ere bai, izan da dira prest ogai izateko aldaketa bat, edo akaspat behar dena, langile hori prest egotea berak erantzun bat emateko aldaketa hori. Pedagogokoen, esaten dute, langilegoa lehentzena, pixka bat ezaugarri zuena, oain izan da dira langile adimenekoa. Hemen erderaz esan da, pedagogok esaten dute orain, langilea, erderaz esan da, un trabajador de conocimientos a pasar a ser un trabajador del conocimiento. Hemen aldaketa hori nire ustez nabaritzen da, enpresetan noski, ikastetxetan ere bai, gu daukagun atzetik da prestakuntza horien behar duguna langileak, gure ikasleak, gero etorkizuneko langileak direnak, prestatu behar dugu era honetako, lagundu erantako. Honek zer nahi du esan? Honek esan, guk orain arte ikastetxean ezagutzen dugun, erabil dugun metodologia erabat aldatu behar direla. Ezin dugu erantzun gizartearen aldakuntzak daudenak metodologia orain arte ozarrak erabilita. Hori ere aldatu behar, gai horrekin beretan. Eta esan dizuet hasieran oso garrantzia dela, zeren badakizuen lanbide heziketa Euskadi mailan daukala euskal plan bat, daramagu 2 eginda, aurten bukatzen da, eta joan den astean, gure sailburuak aurkeztu zuen Bilbon, 3. lanbide heziketako euskal plana 2009-2013, 4 urtekoak dira, eta hemen osatuta aurten berri hau ditu 4 eremu estrategiko. Eta lehenengo eremu estrategikoan izena du berrikuntza eta aldaketa metodologikoa lanbide heziketan. Honekin nahi du esan, sailburu ordetzak garrantzia handia ematen duela puntu honi. Eta hurrengo 4 urtetan saiatuko da, lan egingo du, ikastetxeak metodologikoki aldaketa bat izaten, erantzukizuna emateko lanbide orokorki enpresak eskatzen duten. Noski, guk egin behar du aldaketa hori, eta hor garbi idazten da, 7 helburu ditu, eta laburtuta izango litzateke, bera asmoa da bultzatu ikastetxe guztiek,
prozesu honetan aldaketa metodologiko bat egiten, horretarako eskola sare bat sortuz, formakuntzako plana bat egin osatu, eta gero komunikazio bidez plan bat ipini zabaltzeko bakoitzaren irakatsi ikasi prozesua zabaltzeko beste ikastetxeei bere esperientzia. Honekin egin lotu, hau ez da orain hasten den gauza bat, hemen aipatu ere bai ikastetxe batzuk, berabatela urteak zehar lan horren bidez egiten, eta bere kezkak hasiera ibilita, eta bere nuen aipatu, egon direla sare batzuk, uneka, ikastetxe batzuk hortan ari dira lanean, eta hemen eskola hau, IMH, horre ere, darama urte batzuk lan honetan, eta bere prozesua, irakatsi eta ikasi prozesuaren lanean daudela. Esperientzia horiek aprobetxatuko dira, baina estrategikoki hurrengo 4 urtetan lehenbiziko eremuan izango da gaia. Horregatik ditzen dizuen garrantzia ematen dutela. Pixka bat, orduan, nik egingo dut bain bukaerako, zoriondu eta ikorrartu IMH eta beste ikastetxeei, kasu honetan IMH daudenak, lana egin dutenak, berrikuntza honetan, eta egin behar direnak, animatzen diet ere jarraitzeko horrela, eta garbi dago bere movimentua horrela izan direla, hemen dago adibide bat, hirugarren jardueraldian antolatu. Besterik ez, elkarrik eguna izan dira. Eskerrik asko, Ignacio. Orain ingo dugu berregingo dugu maila, mesedez Inigo, ez aurrera. Inigo da jardunaldiaz arduratzen ari dana eta promotorea. Eta berregingo dugu maila.